ezagutzen balin bade zerbait da ikastolen hasiera. Hemen, gauza izan ziren bezala agertzen dira, gauza asko. Elbira esan amona, eta amets eta lur ez dira bere bilobak, baina beste gaineko dana, eta gainera nolabait ere ipuinerako oso egokia iruditu zait amonan papera hori jartzea, oso polita iruditu zait, baina gero hor gertatzen diran gauzak egitezkoa dira, baina hori. Eta zerbait esaten balin badizute kalean, zuek esan Almonte eta Del Monte. Eta hori, esakurako erraza egitzen, ala zan. Eta gero, atea jotzen zutenean, arbela jasotzen, eta hori dena. Eta batez ere, Gaztelura Urgul mendira juten ziraneko egiten zituzten hosto jasotzeak, eta horberen artean egitea, gaztainak. Hombre, gaztaina gero ez zuten grisen aurrean erretzen, eta hori oso polita izango zan egitazkoa izan balitz, ez da, ipuinan da, eta baina, nolabait horrek ere ordezkatzen du, gertatzen ziren beste gauza batzuk. Neri izugarri gustatu zait, eta oso polita iruditu zait alde guztietatik begiratuta gainera, egia hori zala, beste kontestu batean, momentu batzutan, baina hori izan. Eta gaina oso interesgarria iruditzen zait, aurrek irakurriko dutelako, baina batez ere, nik uste dut, txikiak diran bitartean, gurasoak irakurriko diezketa liburu hauedanak, eta gurasok jakingo dute, adibidez, hemen kaso honetan, ikastolak nola sortu ziren. Eta ze trakamailu eta asmatu behar ziren gainera, zuk esaten dezun bezala, armario hartan bizitzeko, armario bazan, benetan armario bazan. Eta armarioan zegoen izekita maila, eta gero jitsi egiten zan idatzi behar zutenean, lurrean eserita, eta ez egon besterik, txotxa, eta Xabiertxo. Xabiertxo eta kuaderno bat, eta arkatza gorria eta urdina, hasieran eta gero arkatza arrunta. Nik uste dut gurasoentzat ere oso onuragarria izango dela, eta asko gustatu zait. Eta gero, besteetan ere oso ondo, gainera insumisioen hasierako hori oide jartzen dute, soldaduzkarik ez, oidik insumisioa ez dute jarri ez. Eta bilatzen aitu naiz, ia insumisioa ikusten oten nuen. Hasieran intsumisioa zen, baina garaia aldatu ginen, garaietako goizegi zela, eta orduan pinta aldatu genuen. Eta, asko gustatu zen, nik ere intsumisio bat izan unetxean, eta nire laguntza osoa izan zuen gaina. Eta gero, Zazpikaletako eskolan, nik ez nekin adibidez, matxina dago sortu zanik Bilbon, emakumen aldetik. Eta nire senarraren amama, zea zan, zigarrera. Eta gainera egiten zituzten zigarrokan, lantegian, baina gero enkarguak izaten zituzten. Eta portalean jartzen omen zuen maiatxo bat, eta han saltzen omen zituen gero zigarroak, ez? Eta, horrelako historiak aspaldiko kontua dira, eta oso politak. Eta batez ere, eta apuntatu dut bereziki, hemen agertzen dira onomatopeiak. Izugarri gustatu zaizkio. Onomatopeiak euskeraz asko erabili izan ditugu eta gero eta gutxiago erabiltzen ditugu. Baina esaten dezunea, kalean nabarmena da arrabotxa. Labe garaiek kinki kanka egite dute. Mehatzek burrumba, sardine saltzaileek aldarri, portuko sokek firrinda, arropa garbitzaileek txor-txor, esbezaleek tintin, aberatzen salgurdiek karranka, fabriketara dazen agileak kalaka, trenak triki-traka. Izugarri gustatu zen. Benetan, beira jarrita dago, eta esan dut, nik uste dut, euskera daukeen abertasun badi, bere onomatopeiak, bere momentuan erabiltzeko gaitasun hori ez, eta hemen ere jasota dare eta oso erapolitza beste gainekoa ere bai, asko gustatu zain, marrazkiak ere bai, dana, azke, mila esker.